pertsona baten historia jakitzeko nik nahi jakin nun jaioa dan eta noiz pixkat kokatzeko pertsona horren historia bere histori pertsonala kokatzeko momentu historiko batian eta toki batian, porque asko nahi du esan nun jaio zean. Bestela ez dira gauzak ulertzen. Ni naiz Zauztarra eta Zarautzen jaio nintzen eta langile obrero baten alaba naiz eta ginen langileak eta gero abertzaleak. Eta zoritxarrez, eskola, ez zaben eskola asko eta monjeta jo nintzen ez zeolako tokirik. Eta monjak maitatzen zituen aberatzen alabak eta aiesian gu euskaldunak eta euskera ziten dunan da obreruan alabak ez ginen bate apreziatua. Eta behaiek monjak jakin gabe niri asko erakutsi ziren. Danok ez ginala berdinak, aberatza zaudela, pobrea zaudela, eta nahi asko klaseko kontzientzia hartzeko nik orduan edade hartan enion izenik ipintzen, baina oain ipintzen diot, eta asko lagundu zen. Euskera maitatzen gehiago, eta baita ere diferentziak ikusten, eta danok ez ginala berdinak. Eta ja hortikan nire rebeldia, txertatuta zeon esango gonduke nire bihotzean o nire buruan ez. Eta beti, gaztetan ere, beti ibili naiz ni eremu euskaldunetan da abertzaletan antzerkiak mendiko erterak eta gauza guztiak mugitzen izan eremu hortan. Eta gero, nahiko zazpigia naiz eta niri beti gustatu izan zat ikastia, jakitzea mundua nolakoa dan eta gauzak ikastekoa. Ni nahi nun medikuntza ikasi baina nire etxean ez zion dirurik eta orduan zein nun. Punitzan eskola bukatu nunean Oper Parisa. Eta, klaro, hainatu nintzen, 17 urtekin Parisa, eta, klaro, Parisa izan zen erezako, askatasuna, beste mundu bat, bretoiak ezautu nitu, nahieke abertzalia zian, eta ikasi nun gauza pila bat. Eta mundu guztiko ikaslia zauden, kolore guztitakoak, beltzak, marroiak, horiak, eta nidanak inibiltzen nintzen, eta gero nidanek kontatzen nion, nintzala euskalduna, eta herri bat naukala, herri batekoa, zapalduta zen herri batekoa, eta txapa hori sartzen nion, kontatzen nion, danari gauza bere tokian utzitzeko. Eta asko ikasi nuen Parisen, eta gero Londres algo nintzen, baita ere Oper. Eta Londres asko ze internazionalago Paris baino, kolakan mangueleko jendiakin eta errefusiatu politikoak eta dana, han pasan itun, ez dakit beste denbora pila bat eta beste gauza asko ikasi ditu. Eta gero konturatu nintzen oso zakon nire askatasunan alde borroka eta rebindikatu, baina etxetikan kanpoko nintzanean nire buruan, nire pertsonan ardura niri esala. Ja ezin iola kulpa botat besteei nik itenuna gaitikan. Orduan, hartu behar dula nire responsabilidadea nire bizitzana eta nire ardura. Hori oso momentu zentrala izan zen nire bizitzan. Gero, Londrestikan bueltan, Parisen gelditu ginen beste lagun batekin eta ez autoko ginoenetako batzuk, errefusiatuta zaudenak, ze urtetan. Dira gutxi zauden, baina 3-4 zauden Parisen. Eta, haiek. Eta zertzen abestik guk, abertzalia eta hori baina. Eta pasade du 2-3 hilabete haiekin Parisen, eta ni zer urteko eduko nitzu. Neretzio, eta nila desde luego etakin komprometituta etorri nintzen Paristik. Etako izan zianak zauden dana banatuta, haiek zaben Parisen, gero beste bat ez dakit nuntzeon, eta etak ezin funtzionatzen. Existitzen, baina ezin funtzionatzen. Eta nila Zarautza etorri nintzena, nire gurasoan etxea bueltatu nintzen, eta nire kompromiso txikiak hartuta.
Eta zartu nintzen, urretu nulako, nahi burgesia etzitzaiden bate gustatzen, eta pobriak zapaltzia ez diren bate gustatzen. Eta gutxiena, emakumea gaizki tratatzea. Eta orduan ikusi nun, eta izenazun jende horri, idea klaru zauzkala, eta igual horiekin borrokain da, lortuko gendula, mundu aldatzea. A ber, ze ametsak, mundu aldatzea. Eta gero, ni denbora hortan egon izan, Urola Kostako herrialde buru bezala, eta haiek erorintzian, eta nik kartzelatik anertzen da, 2 hilabete baino leheno nik hankainon, porque ja ezin nuen aguantatu. Eta orduan etorzen da bezala, izkutatu nintzen etxe batian, Donostian, eta gero egon izan Txabi Etxebarrietan ere denborakoa zen, eta Txabi izan zean. Oye, pues chata, ya tienes los sumarios, el primero y este. Entonces, ¿qué vas a hacer? ¿Y te vas a ir a París a estudiar la revolución en 14 tomos distintos? Porque batzuk itezen, seminariotik anerten, eta muy marxistas ez dakizen, eta danak hanka, a estudiar la revolución ideal en 14 tomos distintos, o te quedas con nosotros. Eta zan yo, pues yo me quedo aquí. Eta alaxe liberatu nintzen, 20 eta bat urtekin, eta tokatu zintzaidan Naparroa zeon, zer. Eta orduan, nintzen liberatu Naparroan. Eta horretik handauzkat alako amorituak Naparroakin. Zen oso jende ona, ez zeon ezerre, lortu ziren gauzak, movimiento obrerokin, en Potasas de Navarra, eta abertzale munduakin, eta pixkanaka, ja armatuta neon, porque ja Iruña juteko arma etzan atematakatzeko, baizik norbaitek erasotzen balimazian, defenditzeko orduan, eta arma ala iruditzen zen. Eta oso guztuan egon ni, Iruñan oso guztuan. Eta baina alaren buska kaptura neon, eta Iruñan harrapaten ziren. Ni, desde Zizaion, la gran caída, etako direzio guztiak erori zianean, ni haien baino lehenago pixkat detenitua izan Iruñan. Eta gero detenitu zituen besteak ez, besteak, detenitzen juntzian, eta nion nintzen bakarrikan Iruñan, eta gero Iruñatikan pasazien Madrida, eta gero Madridikan alkarren denarezera, eta han alkartu ginen Iruneskak. Gero Burgosko prozesuan izango ginen Iruneskak. Hasi baino leheno, gu konturatu ginen mutilak zaudela oso informatuak. Ez zan lehen da biziko aldiz. El machismo, denbora hartan ere eta kartzelan danu ginenak, praktikatzen zen. Porque abokatuak, mutilak ero zaude, mutilak bizitatzea asko segillo jutezian, neskana etortzea baino, porque gure gana epaiketa baldin gendun eta juizioa junbiak, ua preparatzeko gola. Eta esfizioak gu barruan ginala, gu Alkaladenare zen barruan ginala izan zian, etako esfizio bariatu pila bat. Bueno, eta tinta, eta zesta, los minor, los mayor, los troskos, MK, orduan izan zian, momento historikoak, egia, Europako influentziakin, Euskal Herrian ez hartu zian ideologiko politiko diferente asko, eta baita ere el patriarkado, el matriarkado, eta gauza asko sartu zian denboraietan, zeren munduan gauza pasatzen ezian, eta Europa zeon eta Frantzia zeon oso moituta. Orduan, gurekin abogatuak ez zen ila zer preparatu Burgosekoa. Osea, mutilakin preparatu zen, gurekin ez zen preparatu, gero enteratu ginen nola jongo zan gauza, baina emakume bezala hori nahike azpimarratu. Orduan ere diferentzia zeola. Gero, ja izango da, Burgoskoa, eta Burgoskoa trasladatuta, Iruneskak gela txiki batiak kristo notzaki, alkarrekin bioitan iten lo, eta
gauden alde batetikan ilusioakin eta beste batekin kriston bildurrakin. Nola, hau ez da leskontzen. Razionalki ikuste gendun oso garrantzitsua zala eta importantia, baina emozionalki kriston bildurra gendun. Eta ja, zizian ja informazio guztiak, eta gero, oso orgullo zakute ginen salara danok fascismoa menperatuko gendunan itxaropenakin, gurekin ez duela zer lortuko. Eta gero ikusi ginunean, ze ondo ontolatuta zeon epaiketa, eta nola abogatua galdatzen zen gu nahi genduna, ja preparatuta zeon, guk esateko, hoxe, nahi genduna, ikusi gendun eta internazional mailan euki genduna arrakasta eta mundu guztia gure aldeekin izan zian egun batzuk deszitazion. Baina excitazio handia eta bildurra gendun alde batetikan eta beste batetikan oso ados sentitzen ginen. Gero ja, zeak etorri zianean, ja sententziak etorri zianean, gainetik ni sentitzen izan privilegiatu bezala. Horren nire bikotia, etzapan pena de muerte, eta nik ere ez. Eta beste bilak bat ezaukan. Gizona, Jone gizona eta Anaia. Eta itziarrek, gizona. Eta hirurok iten gendunea, puskatian, eta antxe ote ginean abertze gertatuko zan. Eta orduan hasi zian abogatuak pasatzen zian go ikustea, eta gero ja gero konmutatu zenian, munduko zoriontzuak ginen. Eta gero handikan berriz pasazioen zehara, guri alkalara, neskari eta mutila dispertsatu gintzituen. Eta hor pasaren beste urte batzuk, eta gero lehen da bizi ezten izan ni naukan 10 urte eta piko kondena, eta nola erten izan libre Burgosen, nirten izan hasieran eta inkorporatu nintzen kaleko militantzian, eta orduan sartu nintzen ni buru belarri feminismoan. Eta izan zian alde hortatikan urte gogorrak guretzako. Nizatu nintzen orduan zegoen antolatuta, oso jende emakume honekin, aizan rebindikatzen zituna 3 zapalduntza, nazionala, soziala eta patriarkala. Eta nahiko zabalduta zegoen eta kriston indarrakin borrokatzen duen eta dana, eta kasen satuta ginen, kasen zegoen jasi, lab, gu eta dana. Eta halako batian, etortzen da mujeripalte, eta esaten du, desein din behar deula, aizan. Ez patriarkala eta gizarte feminista, gizartea ez zeula preparatuta asumitzeko rebindikazio hori. Y que nos teníamos que disolver, erdera esan da, disolver, osea, que fuera kasetikan bota eta movimiento feminista. Ezkerra bertzalia, izan zen, disueltu, esein izan. Eta antolatu zen beste talde feminista bat. Egizan, baina nik konbentzitan nago, egizan hori antolatu zen mutilak. Antolatu zen mutilak. Eta mutilak, gero aizaneko neska batzuk, egizanean pasazian, baina gu gogorrenak, ez ginen pasa egizanean. Ez daukat, inorrek ez daukagu gorrotoak, porque gorrotan gainean ez da ezer eraikitzen. Gorrotu ez du zerteko balio. Nik daukat fama zarautzen, danakin ondo konpontzen naizela, eta dugu ez. Nik konpontzen naizenekin ondo konpontzen naiz, eta besteekin ez naiz konpontzen. Porque gaizki konpontzea daukat koste energetiko bat, pertsona batian, zertarako nire bihotza eta nire burua dana rapatzen du, ez naiz konpontzen. Eta orduan egizanekin, ez ginen konpontzen. Eta gero, bilgune feminista osatu gendun danakin batea, eta gauzak jundia de maravilla, porque nizarauzkon gazteakin da, bilgune feministakoa naiz, eta
ze nivel dauken eska gazte horiekin, eta nagotan ankin maite behinduta, benetan, Porque, aurreaten hori, eta gusto bat ematen du behaiekin otea, eta oso posikan gaude behaiekin, baina gure eremu barruan gaizki pasagen dut. Baina, denboraietan, eta zan machista. Batu bat ezan bezala, feminismoa, dana ziren machistas. Nik ezin dut esan, nik eski tratatu izan ikan ez da gutxi oikan, kontu ni personalki ez daukat inungo, baina karo, gizatea machista zan, eta zan machista. Eta emakume asko ere machista ziren. Porque etzen ulertzen, emakumeak beste reivindikazio, zer reivindikazio eskatu behar du. Eta emakumeak machista ziren. Osea, esan epokan machista bete-betian, eta zan machista dana bezala zen. Claro, Burgoskoan momentuan, guretzako momentuan, izan zen kriston emaitza. Mundu guztia enteratu zen, Euskal Herria existitzen zula. Ze borroka zeon. Gure borroka munduan zabaldu gendun. Eta gainetikan, estaduai eta Espainiai behai etako borrokak asko amildu iztutu bezala entzune fascismoa, eta fascismoa etzan berdina izango Burgosko epaiketa espalimasan izan. Parametro asko aldatu zituen. Eta gaurko egunean ere, etzian gauza asko egin da ongo Burgosko espalimasan gertatu. Ez da bakarrikan momentuko posa guk irabazi gendula frankismoai, baizikan borrokan historian ze eragine eukidun eta ze trascendentzia eukidun Euskal Herrian Burgoko prozesuan. Aurrena identitate bat eman zion munduai eta gauza asko gero. Zea, sozialista, rebendikatu gendun dana Burgosen, danetikan. Eta ez genduna aipatu emakumeen askatasunan. Nik hori daukat hemen sartuta, baina, leheno esan duguna, jakin ibea ze momento historikoan ahonen eta zerratik gertatzen diren gauzak. Sozialistak, internazionalistak danak eta emakumeana ez gendun aipaturein. Eta gero nik juten esen tokitara beti aipatzen dut emakumean askatasuna eta berdintasuna eta dana ez dein berriz gertatu sana eta gertatzen nahi dana, ez? Porque irautza feminista izangoa, o ez da irautzikan, Eta oain, oso kontentu. Enaiz amarratu bat hola kabreatutako emakume bat izan feminista nahizelako, porque esatzen dana itxusi egin alak, eta teníamos bigote. Ni naiz resentitua, porque ez du zertako balio, baina bai kontutan euki eta ez denai behin ere errepikatzea o ez fortalezitzea eta hori benetan indartu inbiar da eunean gehiago aurrea juteko irautza benetako irautzeiteko, porque agresibidadea handia dago, gehitzen nahi da eta mundua ez dihoa oso bide honetikan. Eta hori beti rebindikatzen dut izkina guztietan. Eta gero militatu egiten dut. Bizitza eta borroka da prozeso bat, ez da ekintza bat. Ekintza analizatu behar da, zein impacto eukidu momentu hartan, baina sartu behar da prozesuan barruan. Nik dana prozesuan ikusten dut. Orduan, Burgos gertikan hasi eta gero etakin eman duen borrokakin eta ekintzakin eta gobernuak guketarrak ez gendun behin pentsatuko irabaziko gendukin ikan gerra frankismoai. Basikan txikitu ingo gendula eta bilurtu ingo gendula eta presionatu ingo gendula eta gu pentsatzen gendun beti bukatuko gendula negoziatzen Madrilekin gure askatasuna eta independentzia lortzeko. Baita ere momentua da zan, los Tupamaros borroka armatu egiten aizian. Osea, mundu guztia zion borroka armatuan, zauden estado fascista botatzeko Italia. Danak zauden borroka armatuan, los Tupamaros, los otros danak. Orduan gu ere gea momentuko umiak, guk ere ikusi egin dut estado fascista bat nola desendu laike. Ez oaingo metodologiakin, ez da gure aitona monan metodologiakin, baizikan momentu hartan zer erabiltzen zen, borroka armatua, lucha de guerrillas, a destruirlo, o bestela, txikiteo arazi eta
mai batean negoziatzea juteko mouan apaldu etzaia eta bukatuko gendula negoziatzen, beste tokitan negoziatzen zela. Hori zan gure helburua eta betiko amezak gu garbi iku gendun hori. Burgoskoak, gu markatu gendun pautak Burgosen jarretzeko bat oso konbentzituta egon bihartzean gure borrokakin. Oso konbentzituta. Porque espaldimazina konbentzituta bide gogorra zen. Eta orduan, hori faktore bat. Eta bi, gu teorian ez ginen oso osatu bat. Gauza funtzesko bat. Baina, karo, kartela sartuta era batea o bestea liburuak pasatzen zian. Eta ja zauden, troskistak ja zauden, los maoistas, eta irakurri gendun asko kartzelan. Eta beste faktore bada, aurrena, konbentzitu dutea borrokorrekin, bigarrengoa, influentzia ideologikoa, eta asko, hori beste irakurrita gero, hasi zian, kartzelatikan, gauzak esaten, eta batzuk bihurtu zian troskos. Beste batzuk, MK, txinos esaten gendun, eta gero ez dakizemak, eta eragina, eta nola teorizatzen gendun, eragina izan zuen asko la ideologia, eta hainbeste urte kartzeletan, eta gero orten dakuan, igual borrokatzeko go hondikan ere ez, baina nik usten dute hori zara, konbentzimentua eta gero influentzia, korriente guztiak, kalian zaudena sartu zian kartzela, eta orduan bustiginan teoriekin. Eta orduan bakoitza bere teoria defenditzen hasi zen, eta horretik anentzian hainbeste zatiketa. Eta zatiketa, eta guai, Burgoskoak, Iruneskak biziri gaude. Eta irura militatzen da Euskara Bertalian. Osea, gu ez gara desbideratu, hau arrozuta esaten dut, Iruneska biziri gaude eta gainetik ez gara desbideratu guk uste gendun ideologitikan. Eta irurok dira ezkerreko militantiak eta bertzaliak. Desenkantuare asko dago. Eta ikusita poderian zer jende moitzen da, desenkantua baita ere. Niena desenkantatuta, nik sinistu iten dut. Eta gainetikan ilusioa ematen dit, aktiba izatea eta koherente izatea niretzako gauza ederrak, danantzako zabaldu atzko muguen iteko gauzak, eta nahi horren bizitzeko gogoa ematen dit, alderantziz. Gustan nago ni dependitzen dituten gauzakin eta oso gustoa. Niri bizitzeko eta indarrokitzeko poza ematen die, eta zorientzosin sentitzen naiz. Nire oso gusta bizinen nire bizitzatxoakin, beste munduko gauzakin gabe, baina nire koherentzia mantenduak, nire lagunak, nire jendia, nire idealak, eta hori da zoragarria, ze ederra den hori. Oso ederra. Así que jarretiko dugu.